da galdera erresa, baina berri txarrak esango nuke. Igual delako bizitzan ba, urte gehien erekin indituen talde bat, nera bezaroan ordu asko pasan itxun horien zuten, eta pianoakin ere bueno, gehien bertsionatu detena izango da. Ba, izan daiteke bat Silvia Pérez Cruzen Bestida denit. Bai, horko sokal arregloiekin eta asko gozatu duten diska bat izan da, eta nerekin ematen leku askotara. Eta besteagian bat aukeratzea oso zaila egiten zait, eta Big Red Machine-en izen bera duen albuna. Hor sortzen dien atmosferen gatik, eta bai, ordu asko pasai dut egin zuten. Ba, Maria Arnal eta Marcel Baiesen Fiera de mi, ba, azken aldian ikuset, gustatu zaidan kanta, o iritsi zait, benetan, barrura iritsi zaidan kantu horietako bat izan dela. Ez nahiz, bereziki letretan oso jaio bat, askotan nahi gabe juten zait asko musikara eta harmoniara, arreglotara, baino badago kantautore madrilar bat, Pedro Pastor, bere letrak izugarri gustatu zaizkit, eta horien artean bat aukeratzeko azken diskoan, bueltaz diskoan, badago Sakar la rabia izeneko kantu bat. Bertan hitz egiten du amorruaz, baino benetan deskribatzen duen moduan ikusten naiz bai oso identifikatu askotan gertatzen zaiguna, eh? Eta hola esaldi aukeratzea zaila egiten zitean, orduan ba gomendatzen dizuet irakurtzea letra eta entzutea bestia zoragarria. Asko asko gustatzen zait Clara Peia Catalana, pianista da, bera, baino abeslaria ere bada eta gero bere proiektuan eta ematen duen mezua ere, ba, oso identifikatua sentitzen eta oso potentea iruditzen zait. Bai adierazteko modua eta zuzenekoak oso indartsuak eta bai asko gozatzen zait. Eta hemen gero Euskal Herria izudite egual, eta ez nire instrumentuan, baina musikari bezala Joseba Irazoki, aukeratuko nuke. Ba, egia esan, etxean ez denbora askori pasatzen, orduan kotxean entzuten dut musika gehien, lanera bidean ba horri zatekut 21 minutu, orduan 5 abesti entzuteko denbora ematen ditia goizero, eta beste 5 arratsaldean. Eta gustatzen zait, bai, plataforma digitaletatik abesti desberdinak aukeratu eta egunero aldatzen jutea pixka. Gero etxean lasai gaudenean, ba, bueno, viniloa, diskoa, baina... Eta erreixa bat aukeratzea, ze askotan naiz eta leku berdinean jo, kontzertuak asko aldatzen dira dagoen publiko edo giroagatik edo gauden proiektuan arabera, eh? Baina la bat aukeratzeko hemen Donosti inguruan, Victoria Eugenia, Antzoki Zarra, olako antzokiek badute xarma eta gustatu zaizkit. Baina goatzen dut baita ere olako lehenengo birain genuen izarokin eta bukaerara iritsi ginenean portuko rampin eman genituen 2 kontzertu eta benetan ikusi du nik hor gozatzen nula, eh? Formatu txiki horretan eta jendearen gati gertu. Bai, aipatu ditudan horiek jotzeko bezala ba, publikoan gaudenean gustatu zaizkit, baina ba, uda honetan adidez asko gozatu dut nire herrin Lizartzan ba, belardi baten antolatzen dira baita ere herrin erdin eta etxetik gertu dagoen leku baten hasi antolatzen kontzertu akustikoak eta hola. Eta azakin niretzat bereziek izan dira kontzertu hauek eta oso gustora ikusi ditu. Askotatik atera nahi, baina hola bat grabatuta gelditu zitzaidena da Jaku Ait ikusi genunean Madrilen. Garai hartan 2 bandakin jiratzen zuen. Batzutan emakumez osatutako musikari bando bat zeuken eta bestetan gizonezkoena. Eta bua, gelditu nintzen, guatzen ez musikari haiekin harrituta, ze maila zuten eta taberak ere, ez? Proiektuan dimentsio haiekin harritua gelditu nintzen. Ta gero beste bat galdera hau pentsatzen burua etorri zitzeana zan txikitan, detu batzen oso ondo ze adin izango nuen, baino guatzen naiz nire aitak ikun nintzela Tolosara, Leidorren ikusi genuen Benito Lertxundi Euskadiko Orkestakin, eta hor esan hon buf, hau bai da nire gustatu zaiten zerbait, kontzertuetara joatea. Ez dakit lehenengoa den, akaso bigarrena, baina goatzen dut bat zela kaset bat, doberrena, gure etxean, eta nik uste dut nik erosi nula gure diroakin. Zen portada gorri hori duna, ez naiz goatzen izena ziur, baina bai, portada gorri bat eta horra ingiru bat edo agertzen da nuen. Azken dizka, ba, bomberenean egon ginen dela 2 aste lukiek ikusten, eta nik uste hori dela azkena. Bai, hori izango da azkena.